eta iguala ondo jokatzen ari dela, eta enpresak begiko ikuste unik, eta momentu honetan debutatu berrie, eta joku handik indabilena, eta nik uste aukera iguala emango liekela, zehai, ez du diari. Bueno, hasi da partida. Aimarren aukera, gantxoa, ongi joan da irujo, eta altxa. Beroitz. Atzera joanek. Ongi Barriola. Atzeko kodarabetako lehia ere ikusteko izango da. Ederra, etzen bat ere erraza, eh? Nik uste nuen sartu ere etzela egingo. Oso behan sartu beharra baitzaukan. Joan den bezala joan da. Eta ala eta guztiz ere nola bihurritu, nola gurutzatu. Teknika aparta erakutsi du goizuetarrak hor ere. Eharra tantoa, eh? Zai eta ona. Oso, oso, oso. Pelota bitzaino ditzatak, eh? Ez dira, itzakiarik, ez? Ez, ez. Naturala, eman ezkio, biken juten den gaina fronten asko ditzen den pelota. Atzen, bati bat atzen kuadrotan. Eta lehenengo tantortan izan dizkik. Abelek, nahiko lanak, eh? Kentzen da mugitzen pelota, eh? Ea, bigarren honetan. Era bat zinken dut hasi, pelota. Oain di aurreneko tantua, bigarren ahogatzen ahietu, ahietuk, baino. Irujo, atzera. Animarren gantzoa. Ozu joan, Bi aurrelari ikustezkit oso ondo, txuspaz da. Arri baina barruan izan da, Abelena. Aimarre hasiera ikera gari eman ziok. Eta Irujo beak ebai. Fresko ikusten dek Irujore. Ongi, oso ni modatu da. Mikel Beroitz, pilota hori ezkerro armatik ateratzen. Horri ere ongi utzi dio. Iru joren ezkerra airea. Erki Beroitz. Ongi Abel ere, baina Aimarren aukera. Gantxoa. Ongi Iru joren. Benetako tantoa jokatzen ari dira. Ez da hemen berriketarik. Jokoan utzi nahi, bertara Aimarrek gozatu gabea, eta ongi! Berriz ere zepoan harrapatu du, orain honetan Joanek ez du hor gozatu. Gozatu ez duenean kendu ezin, gainera salduta geratu da, eta ez dago barkatzeko goizuetarra. Hasiera aparta eman dio. Pascual Torresek dio, gaurko partidatik irtengo dira txapeldunak. Beroitz, bertara, labur geratu zaio Abeli, baina ongi erreakzionatu du. Aimar, erdira orain honetan, eutxi, Irujo. Txokoan utzi du Aimarrek, jaso. Keinu, ongi Beroitz. Erki Irujo ere eman egin dio gainera. Oso ongi joan, oso ongi. Bai Beroitz ere. Abel Barriola. Eta bost pilotaka da tantonek. Erki Abel.
Cuidado esa la Joimarre, ezkerzea Raosona. Eutsi Beroitze. Barriola. Zortzi terditik, Beroitz. Sartu egin da hor. Bolea zorain leitzarra. Atzera Beroitzek. Hasiera gogorra eta bikaine, tanto aparta jogatzen daitu. Bolea. Aztertutako pilota, eraman Aimarrek txokoan deja da ona, eraman hori ere Aimarrek. Haze tantoa jogatzen ari dira. Abelen eskuinka da, ez da gustura geratu leitzarra. Ederatzitik, eutxi Beroitzek, irujo. Txokora, eraman hori ere Aimarrek. Bolea, txokora eta tanto. Haze tanto, zepara garria izan da. Aimarrek erakutsi duen defentsa. Lehen biziko bitantoetan bukatu ere aixe. Eta orain honetan, erremate on asko egitera behartu du Irujo. Asko. Irunau bat, bai, tanto izateko modukoak. Bi aurrelari ikusten zifatu ez dugu, nahi. Irujo horren behin ez bezala ikusten dut. Hoxan, mezu hau Jokin Goikoetxeak bidalia hau zuen inguruko egual izango du. Atxalde hon dikote, azeurra hauken ezkurdiak. Uarteko emateik. Bestalde ze iruitzen Bilboko makrofrontoia, behin izan gitxoan, eta katalejo gitxen aztu. Bilbo tarrak dana lo grande, eutxi Abel. Bueno, hori Jokin Goikoetxearen mezua. Bai, hemen Goikoiko eserleko egietatik eta, ba, bueno, urrutixo markeratzen da, baina ala eta guztiz. Ni ibilia naiz goioietan eta ni eseritako leku guztietatik kantxa erki ikusten da. Jon Gariñek dio, atxalde ondanoi, zergatik jokatzen du Gonzalezek izenik ez duen kamisetarekin, bera da bakarra, protesta moduan egiten aldu. Bueno, bakarra lehenbiziko partidan bai, baina bigarren honetan Abel Barriolak ere alaxe diardu. Ez hori ez da pilotarien kontua izaten, kamisetak batzuetan publizitate batekin, urrena bestearekin, horrela ibili behar izaten dute, eta ez dituzte beti gestioak garaiz egiten. Jon Elustondok dio, Irujo Barriolak ez ez 18, aupa ezkurdia eta Aimar. Irujoren sakea. Eta zenolako erantzunen handio Aimarrek. Gustatu zait, Irujoren sakea, indarrean ateratzera joan da. Eta etzen erraza izango Beroitzentzat behar bada, baina Aimarrek, hau, bueno, suerte puska bat ere izango zuen hor, eh? Ba, baina emane bai, baina, askatakoa, eta baina markatu. Baina emane egin dio bai. Bai, etzeo bakarriko izakin, suerte egin bakarrik izteko, eh? Joa, atzen suerte piska, behar, gola markatzeko, baina bai, markatu eta eman. Hainbeste bihurritzeko eta bai. Zabaleko arrastoa jo duen lekutik horrela neurtzeko eta hor suerte puska bat ere behar du, baina orain falta izan duena, orain berriz, aukera oso oso nazuen. Eta erabat engainatu du Irujo gainera, Irujo Zabalera bidean zela txokoan uzten hasi da, eta oso aizki jo du, bi eta iru, baina partida hasiera asko ez ikaragarri gustatu zaida, Josean. Bai, nahi ez ikuste, gaina ok, bi bikoteko jokunda, ela, bat iba bi aurrera dibentzat, eta Beroiz joku maila ikaragarri erakutsi. Abele hasierako tantotan horrez zinken dut abilie pixkaten, baina bat eba bi aurrelari joku handi izan, eta hori joku handi ikenda hemen ikutkizu handi ematen dut. Eraman Beroitze. Zesak eraman dut, eh? Haue pelota gara bikain, eh? Irujo, eskuinka da ederra. Eta gantxoa ere, elektrikoa izan da. Ados jaun Andreok, ados. Elena Azpeiti, aurrera. Iñaki Izarra txaldean. Aparra txaldean. Azte tantoak ikusten ari garen, azte partidu hasiera. Bai, partidu hasiera moten dugu gorra izango dela eta oso poliketa. Eta inbeste jente etorrite, ba, guztu emoten dugu lan ikustie frontoi eta partidu honen urtetan bada, ba, askoz behobeto. Bi aurrelariak topera doi. Bai. Ez da esan bihar ezebe zonena honen izenien ez, ba, akigun hortzu diesen eta atzelari epe, ba, gogortu ingo debrie partidue,
ez dugu eustu ez dugu ingo inorbez eta aurri nagoengo da klabi, ez? Ez dakite, hausartzen zagan zer gertatuko den esatera? Jode, ba, oin hasite partidu eta iru-iru joan da, ba, ez dut zut esango nokira basiko deuen, ez? Baina, bueno, esperote, ba, lagunet dekotasea, Aimarreta eta Beroiz, eta esperote urek irabazti, bai. Iñaki, gaur zen jokatzekoa, hain zuzen ere, promozio txapelketako neurketa, oso partida gogorrak izan dituzu, aurreko biak, eta gaur otxandorenak hartuko duzure tokia. Ba, bueno, suplente de lujo, ez? Lehengoan partidu gogorra jokatu ginen mungian, lehengo partidu ere izan zen oso gogorra, eta eskue bapurbete minjute dekot, baina, bueno, esperote laster rekupereti eta atzera be pelotan horbeti. Sendatu, eskerrik asko, Iñaki. Hala, eskerrik asko, zaude. Iñaki Itza! Atzelari Zornotzarra, asegartzeko bikotea bultzatzen. Enpresak ideak eta lagunak ditu eta gorrien alde. Aimarren sotamanoa, ona. Erki Abel. Kantxo ona hori ere, eraman irujo. Sotamanoa ere bikaina. Eta Abele eraman ezin. Lau eta iru. Hau ere ikuskarria izan da benetan. Ikuskarria. Mikel Mujikaren mezua ITB.comen. Gabon Singapurtik. Goizaldeko orduatean Aimarri eta Beroitzi indarrak bidaliz. Eskubinak Iñaki eta Goizane aitatxo berriei. Bueno, ba. Eskubinak zeuri ere, Mikel. Singapurrera eta partida hau munduko bazter askotatik ikusten ari zaretela badakigu, denoi goraintziak Bilboko Bizkaia pilotalekutik. Eta Josean, zer du pilotaleku honek, betetzea gauza bat dek, baina bestea ia partida guztiak politiak ateratzea, eta hori segi hartatzen da horrein gozbintzat. Bai, hoena ekarritare, hemen beti enpresak eta asko zaintzeie frontoi hau, txapelketako partiduko hobenako hobenetako gartzeitu lako beti, baina alata guztiz ere zain izate de partidu honak atetzen beti, eta hemen suerte zegitzen bintzat, ia hile bete atzuk. Partidu hone, frontoi hau martxan daula, eta jaialdi gehinak oso honak atea ditu. Ikuskizun aparta emanez, pelotari. Bost eta iru, Abel Barriola galdutakoa izan da. Oraingo hau, alere galdutakoak gutxi orain arte. Aimarrek bat, erasoan lurrera erori zaion ura eta hauxe bestea Barriolaren hau urruti zen baina garbia. Hiru jok bolea zerantzun dio Aimarren sakeari eta txapara baino txapan izan da bai zabaleko arrastoren elektrikoa izan da aurre matea oso ona izan da hau ere ikaragarria izan da. Nola jokatzen ari dira. Lau eta bost. Eta ze hor besokakon behetik ze velozidade eman duen pelotorri, eh? Kera garri, eh? Kampoan izan da bai. Otsa ere garria atera du. Hiru joren sakea, indarrean berriz ere. Oso ongi Aimar. Bolea, ez da behar bezala joa izan hori. Eutxia bele. Iru jok txokoan erki utzitakoa, zoragarri. Bosna, A2 berriz ere, Jaun Andreok, A2. Goi mailako ikuskizunaz gozatzen ari gara. Aimarrek lau egin eta bi galdu. Iru jok, iru egin, irura gairez, galdutakorik ez oraindik. Beroitzek ere ez du galdurik. Oraingoan sake luze. Beste gantxo ikaragarri bat, hau ere indarra undian. Azkarra, azkarrik eragarri.
bikaina izan da. Bi aurrelari gai jok zeizioa dematen, eh? Erakustaldi ikaragarri ematen, eh? Azze partida ikusten ari garen. Gutxita mezalakoa. Launa egindako. Eta urdina gaurretik. Aimar eta Beroitz ikaragarri jokatzen eta urdina galere tanto batez aurretik. Beste gantxo hon bat, eraman Aimarrek. Arriola. Gabel, ederki. Oso ongi atzelariak ere. Eutxi Juanek. Golea biurria, erki moldatu da Aimar. Eta zazpira. Kantxo ikaragarria eta tanto. Juanek lehenbizikoan jodu, baina eta altxa ere egindu, baina biltzerik ez du izan. Seina berriz ere ados dira. Eta maila haundi, haundiko partida ikusten ari gara. Lehen aipatu dugu ikusmin sekulakoa sortu duela neurketa honek, ia beteta egon gozela Miribillako Bizkaia pilotaleko hau, eta urruti xamarretik etorritakoak ere badire hemen, Zamoratik enkustu autoa hartu eta ona etorri direnak, ez dute damurik izango, oraingoz behintzat, goi mailako neurketa ikusten ari direlako. Tira, tira. Hor dituzue, armaiak, gainezka, mukuru beteak. Goiko solairua dere bai, guztiz beterik azitsura duen. Zer gehiago eskatu. Eunda laurogeita hamar pilotaga da, seina doazela. Gehien Beroitzek, berrogeita hamaika, Barriolak berrogeita bederatzi, Iruko berrogeita sei, Aimarrek berrogeita lau. Eginak, posta Aimarrek, lau Irukok. Antzelariek ez dute eginik. Galdua berriz, Aimarrek bi, Barriolak bat. Aimar. Gantxoa, goitik bera, iritsi egin da Irujo. Beroitz, erki. Arki gaur Irujo pasaz. Irujore partidu bi aurrelari, baina Irujore pelota ematen fresko ikusten dut eta goi bukatzen bai, ezkar altxua bitain manejatu dut. Ongi abeli. Oso sendo atzelari biak.
Erki beroi. Iru terditik sartu da Juan. Azki terditik abel. Bi atzelarik nagusitasun garbi gabe. Horain gotan dutan alkarrezin hausiz. Ostetik beroi, zongi. Oai arte iritsi zate bero izarreza, oai dela kentzen pelota. Bolea ikaragarria, eraman Aimarrek. Atzera Juanek, badu. Azpi azpiti, baina indarra hundian zikoan nola eutxi dion bero itze. Otzei hori behar bezala sartu eskuan. Atzera, oizuetarrak. Zitik Beroitz orain honetan erori egin zaio. Lehen Barriola galdu duen pilotaren antzekoa. Beroita zortzigarren pilotaka da, ez Beroita bederatzigarrena, azatekeen hori. Tanto gorra jogatu dute, batez ere tanto gorra Beroitzen zat izan da. Aimarre goso pilotaka da gutxi jodu tanto honetan. Eta aurrez lan asko egin eraziz gero beti normalagoa izaten da. Garbisa marra dirudiena ere galtzea. Azki eta sei urdinak aurretik. Martin Alustiza. Aspeko intendentea. Irujo eta Barriolaren aholku emaile gaur. Eta Roberto García egin dago. Asa gartzeko pilotariekin. Galde ratxak dio. Egun on Costa Ricatik, hau bai partida. Batzu entzat goizalde gordu eta beste entzat goiza. Baina munduko hainbat bazterretatik partida india ikusten. Euskaldunak. Zortzi eta sei. Oraingo honetan Aimarrek ez dio sake horri behar bezala eutxi. Horran kapauso adobi aurria duta gaiztoziak emot. Eta sartzea erabakidik eta hor beheran pixu ondi unleku sartuek eta ez dik eramatik izan. Guretzat ere baduk animoni joxan, Jon Zamakolak, Atxaldeon, Aupa, Aimar, Orillotik, hemengo lokal batetik. Xavier ire euskera oso gustokoa diau eta segiola. Eta Tolosaren nausiziok, Aupa pareja. Bueno, eskertzen ditugu. Zuen animoak. Gure lana hauena baino errazagoa da alere, asko zera errazagoa eta eman pilotari egin animoak. Bolea ikaragarria orain Irujo. Zeo txatera duen era eskuan. Joseba Ezkurdia, Arratsaldeon. Bai, Arratsaldeon. Antzekoren bat egin duzuzuk, gaur hemen. Saiatu behar, asko sobekiten jure gauza gertat, bueno. Gusaiatzeka, hain mozatzen behar. Jokatu gabea zinen hemen, Bizkaia pilotaleko honetan, zer moduz? Ba, ez da hori segula jatzeko neon, da bueno, gustoa. Sensazioen egin, guztu egin ez partidun, da bueno, etxa pozitua. Beste garaipen bat? Ba, ez da hori ongi hasi naiz, profesionalitatea, da bueno, hain ratxa hartu eta segin behar da, ez da eta ikasi. Bakarren batek egin digu galdera, alegia, binakako txapelketan orain aspeko aurrelariren batekin mina hartuko balu. Nor sartuko lukete, Joseba, izango altzen nuke itxaropena? Ba, ez da, indiko lako gauzei zio ditzen, ez nindera da nahiken saiatzen naiz, da hor nik hor lako gauzei sartu berrian ez dezin naiz, hor pintxatu bila ez da nindera da nahi dut, eta ematen baite ongi baino ez, uste Sebastian aurretik da gara ez dira. Horrein goz urdin, partida, ze itxura hartzen? Ba, eta hile, partidu oso gorra ikan nahi da, aurrelari biko defensa oso ondia dut eta tantua sartzeko oso ongi berra ez dira. Horrein goz partidu nahi atatzen, da hola seitu dira. Eskerrik asko, Joseba. Ba, zuei. Eta haze tantoa jokatzen ari diren orain ere. Abel bikain horra aurrera joan behar izan duanean. Oso ongi moldatu da eta gero hemen atzetik ere kendu eta oso ongi, oso ongi. Eutsi Beroitze. Hiru joren eskuinka da. Osatu gabea. Ibiliazi. Eta hor txokoan utzi nahi izan du eta hause hiru jo galdu duen lehenbiziko tantoa.
Zazpi eta bederatzi. Pilota aldatzera doaz, eta guk etenalditxo bat egingo dugu iragarkientzat. Bilboko Bizkaia pilotalekuan Olaizola bigarrenak eta Beroitzek zazpi, Martinez de Hirujok eta Barriolak bederatzi, bete-beteko partida jokatzen ari dira. Benetan ederra doa, Koro Barrenetxeak dio finalaren aurrerapena gaur ikuskai Bilbon. Ikuskizuna eta giroa nagusi, bai horixe, biek giroa eta ikuskizuna. Pelota berri bat atea die, bikote gorri, guai arteko getzaukian besteko antzeak aldeik. Bikotea tenak eta bestenak eta pelota egokik eta honak iritzi zaizkiak, eh? Gaur hartu ikusitako, behintzak. Honek ebiken ematen dik. Abelek, ongi erantzun dio sakeari, baina Aimarrek gantzua ikaragarria eraman alere Hirujo. Atzera Aimarrek, Abelek, ezin! Hau ere, kanto ikaragarria. Hau ere, ikaragarria benetan. Gantzua oso oso ona izan da. Eta Juanek eraman. Eta gero, beste pilotaka da. Ikain bat jo du Aimarre, ikustazue. Haze pilota jaso duen. Finale iriste bai bibikoteko olako jokukin ikustea zain izango, bila aurrela ditu. Eta olako partidu ere bai, olako finala ikustea ere oso zain izango. Bila aurrela gehiago falta dira. Eta... asko jokatzen ari jo bila aurrela ditu. Irukore, aire, gara garri jokatzen da, Aimarre, bik, esonde. Iru hilabete barru, auskalo nola egongo diren. Pilota zaila eraman du Hirujo, Beroitz, aztertu egin zeio, baina earki atera du. Ongi, Abel, ezkerro ormarantz. Ormadiko Hirujo, kanpora. Efektua eman dio, aurreko orman gora egin du apur bat. Eta laugarren aldiz, ados jaun andreok, ados. Bi eta huts gorri, bat eta bi, iru eta bat, iruna, bost eta iru gorri, bosna, seina, bederatzi eta sei urdin, eta orain bederatzina. Sakea luze, Abele Graman, Aimarrek aukera izan dezake, eta ez du alferri galdu. Hau ere besan arreti, baina... horrek abaliko guztiet dominatzeik. Goie, behera, erdi paren da beheran, alde guztietan. Eta baina errematik eragarriateik, oso behetik, baina... gehien egin esan beharko genieke horrez sartu, baina honek. Halako teknika dauka. Mikel Arretxeak dio, Paristik begira, Zepolita, Zepolita, mil esker, zuei eskerrak. Gantxo ikaragarri hau ere, eta eraman Juanek. Haze pilota jaso duen, eta orain eskatu,
eta zortzi terditik eramanezin, jarrita zegoen ba. Bai, honek errezago amatezin ba. Jarrita zegoen. Le eraman duen pelota baino. Ze gantxo eraman du. Bai mantxoagatik zutitu eta harinasko bederatzira etorri ere. Baina, jarrita zegoela. Ez du behar bezala jo. Koro Barrenetxeak dio martxa honetan gehien beroitz nekatuko da. Ez da kipa. Denentzat ere erritmo nekagarri edau. Amaika eta bederatzi, berreun eta laurogeita amabi pilotaka da. Lan erdietan. Ederki erantzun dio sake horri abelek. Bostanto jarraian orain urdin gorriek. Atzera irujo. Urrundik sartu da, ongi bihurritu alere. Barriola, kantxe erdian ezkerrez. Eskuan, ze bizitasunekin jodu. Nola bihurritu du ezker hormara. Alare, Aimarre pelota klase hori nekez usteizkik eraman gabe, baina bai, bolea oso da izan dut. Amarre eta maika. Ez da erraza izango bigarren erdia maila honetakoa izatea. Lehen erdia bintzat ikaragarria izan da, benetan ikaragarria. Horrein digin horkeztu, eten aldirik eskatu, eh? Gure uneta amasei pilotaka da, hogeita amairu minutu oraintxe partidak. Pilotaka dari gehien, beroitzek, lauro gehita zortzi, barriola baino, zortzi gehiago. Agorlarietan, iruro gehita amazazpi irujok, sei gutxiago baizola. Erantzun ziok, bero izek. Gantxoa, hortxokora jona izan du, gero atzeraka egin du. Aimarrek arriskua urrundu, bueno, saiatu da, baina ez du lortu. Hortik ere arriskua sortu du Juanek, lautik atzera zituen oinak baina. Hori hobea, eskura etorri zaio Imarri. Moztu. Horre desartu eginda. Eta Juanek ezin. Ez zirudien horrek hain. Gorputza etorri zaio, gainea etorri zaio. Baina ze erritmotan jokatutako izan da tantoa bere. Amabi eta amar, inork ez du zalantzan jartzen. Bibikote hauek. Final aurrekoetako ligasken sartuko direnik, lau oberenen artean izango direnik. Gaur galtzen duena ere. Ez dut uste inork kanpoan geratzeko arriskuan ikusten duenik, ez da eurek ere ikusten euren burua. Baina
Bibikoteak ere garaipenaren bila duten guztia ematen lehen pilotakadatik oso partida ona, intensitate handikoa, erritmo ikaragarrian jokatua, asko egin eta gutxi galdu. Hiru jokbolea zerantzun dio sakeari, Aimar sartu da baina ez zuen erraza. Txokoan luze joanek, ongi Aimar. Eroitz. Earki nuzatudik. Oso ongi adel. Txokora, Aimarrek eraman joanek, hankaz ere ongi, Juan. Pilota gala oso ona, Beroitzena ere, oso ona. Jaso, adelo. Olaizola. Bizi-bizi atzeratu du. Bederatzi terditik. Eraman eta kendu leitzarrak. Hau ere tanto ikaragarria doa, Beroitzere asko gozatzen. Eutxi Abele, Aimar, kantxoa ona, jaso joane. Beroitzek txoko anakoa, eraman joaneek baina kanpora. Ongi Mikel, azte tantoa jokatu duten, ikaragarria, ikaragarria benetan. Amairu eta Amar, alderik haundienera etorri da partida. Bigarren aldiz, irutanturen aldea, baina lehen besta aldera izan da, bederatzi eta sei aurretik joan dira urdina, gorain berriz, gorrientzat da irutanturen aldea. Hau ere ikaragarria, Tanto horra ondo jokatu, Gorain montan atzelarik indi lan bikaini batik bat, Abeleke pelotak latzak eraman dizkik hemen atzetik, eta geho atzenen dejada politorrek, atzelariat erukatu dik, Beroiz erukatu dik dejada politi inda. Eno, ba, Abel esertzera zekorrela uste nuen, baina ez, ez dute. Eten aldirik eskatu nahi horrein dit. Olaizola katerako usakea. Luze-luze. Arriskua kartu, baina ongi. Kantxoa, ederki joan. Eroitz. Lautzeati, beharra hundik etzekean. Tanto hasi erauen. Oso sendo haidek, haiditu biatzelarik. Baina ez zatak irutu pelotak da arriskutsu ezanik, bero izentzat, baina laguntzea tisartuek eta ez dugu zartu. Aimarrek zazpi egin eta iru galdu, iru jok zazpi egin eta lau galdu. Eraman Beroitzek. Gantzoa. Eta txapara. Bildu garrego pelota. Esku-eskua guntzaiolako. Eta oain gontan gainea etzalako hain gurutzatu eta indartzu ere ez ezker gantzio. Ekinak eta zain eraman du Aimarrek. Horrek ez zuen ere zainesteko komplikaziorik behar. Sakeak amabi, arrestoak amairu. Hau, sake mozmotza bikene, ala ebiltza oso ondoran zintziok.
Earki duko Egoaine nola atzeatu dune, nu jarri dune Ederra Amairuna, A2 Jaun Andreok, A2 Boskarren berdintzea. Partida ikaragarria doa. Ikaragarria, aurrelariak biak oso, oso puntu honean ikusten ditut. Atzelariak ere sendotasun haundia erakusten ari dira. Eta benetan latza doa gaurko hau. Latza. Goi-goi mailakoa. Takea, biurri, azpiazitik. Nola sakatzen ari da niruko gaur. Baita neuri ere. Nola aldatzen, nahazten. Eta batzutan luze, beste batzutan mot. Golpe haukena, eta horre da, bezalako beso hauken pelotarik, nahazpin berdik. Ezker sotamano sartu da, Juan. Golea, luzea eta ona, erki egin. Hora, atera duen. Olaizola. Horre sartu egin Aimar. Ongi beroitz. Ongi abelere. Zazpitik zazpira jozen. Bi atzelariak. Seiterdi, seiterditik beroitz. Abel! Tanto gorra doa. Dozore leitzarra. Iru jozartu da, ez du behar bezala gurutzatu. Atzelariek dara mate tanto honen zama. Berrogeita lau pilotaka da tanto honetan. Eta aurrelariak sartzeko irrika, Zaimar botez sartu da bostet erditik. Joanek gehiago atzeratu du. Eta laurden eraino, eutxi abele, Olaizola, gantxo, ikaragarria, eta tanto. Amalau eta amairu, ikaragarria gantxo ere. Berrogeita amasei pilotaka da, iragarkietara goaz. Amalau eta amairu aurretik Olaizola bigarna eta Beroitz Martinez de Iruko eta Barriolaren kontra. Sekulako ikuskizuna dau, Jaun Andreok. Jon Gariñek ere alaxe dio.
Hau da abia da pilotak eta partidak daramana. Joka dezatela 35era, hau gozatua. Halaxe da, Unai Laso berriz, aupa Juan, eman eurre. Laura gari dira hemen egurrean, Aimarrek beste gantzoi karagarri da. Hau ere oso behetik, baina nola gurutzatu eta ze abia duratan. Bederatzi egindako, bederatzitik zazpi airez. Gau, erremate festa. Hoi bakarrik ez, batu baskoz gehi hori bazaukek. Gogortasune, lana, atzelarin, lan ilunagoa. Erritmoa. Erritmoa. Hori ere oso. Da, geho, aurrela. Azpimarragarria. Geho, batipat behintzat ikuskizune horreati haide, izaten haide ikuskizun ikeragarri. Bi aurrelari joku ikeragarrik indaela. Eta bitxikeri bat, Martinez deiru jok, banan askatu dio, Txemo Urrutia, medikuari, eta aldageletara joan, eta Martina Luztizari eman dio, beraz partidua gogordoanaren seinale. Goztu iru jok, eraman Aimarrek, iru jok, keinu, atzera abelek, Aimarrek eraman baietz. Sotamanoz, jaso zazpitik, iru jok txokoan luze, eraman beroitzek, zer dau. Ikaragarria doa. Aimar oso ongi Sotamanoz bere buruari demora emanda. Atzera berriz ere. Entzun, entzun eskuzarta hauek. Abel Barriola oso ongi. Eroitz, jaso hori ere, hiru jodila doa. Txokoa maina gaizki, atzera Aimarrek eta... Abelek jaso hori ere, pilota zaila zen bat. Orain bolea zeraman beharko du, Jaso, Aimar Bila, Eroitzek atzera, Abelek, ezin! Tanto gogorra jokatu dute eta Martin Alustizak etenaldia eskatu du, lehenbiziko etenaldia, iragarkietara. Aulkian dira, Barriola, eta Aimar, Beroitz Aimarren ondoan zutik, eta Irujo jada kantxan. Kepa Peñagarikano, arratsaldean. Bai, berdin. Artiku gogorrik bada gaurkoa, Kepa. Bai, bai, ondik den, oita dira tanto dut dut, eta partua luzatzen nahi da, eta gortzen nahi da, eta, bueno, duztute, bat amatez pintxeko dura, ez, basitzen bote. Jendea gozatzen, bost berdinketa eta nor baino nor bi aurrelariak. Bai, bueno, Aimar da Irujo bi pelotako bi zarra dira eta bueno, gaur ba jendea gara respondidu dut, eta bueno, 2000 hon frontoian ikusta ba, gauza politia eta bueno, haber ba gehiotan ikusten denez. Hortengo binakakoan behartzen horrelako zerbait. Bai, bueno, txapeta luzea da, eta bueno, danetik gara goten, partidu danetik egon da eta txarra gero bai. Baina, bueno, nire uste beti dola izaten dela, ez da, bueno, aurten ba, gargo kasuan ba, partea ongi bat izaten nahi da, eta torren jendean zago, ba, suortea eta pozare bai, ez. Iñigo Pascual Sasoiko dago, ez duzu partidu txarrik egin, baina ez da posible izan. Ez, ala da, ala da. Ez da, egin esan egurren mandue, Josua eta Pascual Iñigo, eta gure jokatzeko gode, baina, ez da egit, ba, asiat egin egurren hasi dira, eta den mozien ezin den ibiliga, eta nahi atzen lan asko pilatu zait, eta ba, ezin izan dugu partidu bultamaten, ez, bultamaten. Horrengo batean izango da, eskerrik asko, Kepa. Bale, zuei. Kepa Peñagarikano. Gogotik saiatu da, baina mentean hartu dituzte, erabat gainera, ezkurdiak eta Paskuale. Beste tanto bat jokoan, 16 eta 13 aurretik, Aimar eta Beroitz. Aztertutako pilota ongi eramandu Abelek.
Ordua Olaizola. Kanpoa. Gaizki jodu eta kanpora. Atzera jotzen hasi eta oso gaizki jo. Regaldu duen boskarrena, bederatzi egin eta boskaldu. Irujok zortzi egin eta lau galdu. Atzelari galdutako bana dute, Barriolak eginik ez, Beroitzek bi bai. Bat atzean eta bestea dejadaz. Irujo sartu egin da horrere, gantxo ona gainera, eraman Aimarrek. Moztu Irujo, jaso laizolak, keinu. Atzera abele. Ondo indarrekin du, baina nola kendu, Bolea luze-luze, eraman Aimarrek barruan. Sotamano oso ona. Zortzi terdira. Bila doa, baina horretzegoen sartzerik, baina ungi moldatu da orain ere Beroitz. Beaza da Juanek. Bolea orain, hor da Beroitz. Denean dago Mikel ere. Barriola. Labur samar geratu zaio larri bili da. Horein boleaz, jaso. Aimarren gantzoa. Eta Beroitze pilota garria galdu du hor. Eta uste du Mikelek ere. Behar duela. Eken aldiren bat. Bai, lan asko egiten ditu biatzelarik eta pelota hori erreza amate zizu ez duen hain erreza. Zabaleti erdi nuen baina gurutza utaziak enda ez di biltzeik izan. Ama bost eta ama sei azken eten aldi egingo dugu iragarkientzat. Oraindik aulkian da Aimar Olaizola. Oraintxe zutitu da. Epaileak 20 segundu falta direla adierazten duen txartel berdea erakutsi dionean. Inigo Goiak dio, Josean, Beroitz izango alda etorkizuneko atzelaria, maila ikuskarrian ari da. Nik uste atzelaia handi bat izango dela, dala, da gora ikia zaila aukela, hortik gora ikia zaila aukela, golpez da uste hundu azpaita, da beti hor goien ibilikoan atzelari izango, sendoa, biskona, kendu, ikeragarrik eula, baina nik uste be gainetik izango dula atzelari, oaine bai eta gehore bai etzi dutzatak. Etzekitu gain dizabaleta eta hoke gazte ditu, kinga bezerek, baina nik esperantza handi ez dira zabaletakin. Eta Merino, eta Albizu, eta... Merino, epigarnarekin, eta...
baina Beroitz ere atzelari handia da eta Aimarrentzat bizkartzain aparta. Partida berdintzeko aukera urdinek. Bai, hor goin mailako izarra hundiontzat, biontzat, bientzat oso ona. Konfiantza hundi ematen duelako, eta beha gauzte duelako partidu, hausteko beha ditu kapaz, eta Beroiz atzelai austalia baino gehiago, sendotasun ikeragarri ematen duena. Eta hemen atzeti ondo kentzen dik, eta jotzalia hundi izanagatik, aurre kuadratatik, ondo aprobetsatu eta urruti jartzen dik. Da egun txarra nekez izatu natzelari ditakoa. Bolea Juanek. Atzera Ola Izolak. Erki Abel. Bosteun eta berrogeita amar pilotaka da. Berrogeita amasei minutu partidak. Jaso Beroitzek aurrera joateko ezaltzen hori. Ondo defentsan, Oain bizi-bizi. Beroitz. Eskuin ez azkenean olabait. Aimarrek atzera. Jarrita dago Abel. Eutxi bederatzi terditu. Eta kendu. Beroitz. Erki Abel. Eta Beroitzek. Barri. Barri baina. Barruan izan da. Abel oraindik galdutako bakarra egin dago. Hiru joren bolea. Moztu Aimarrek. Ongi joan. Ara. Eraman alere Aimarrek. Efektu ikaragarriarekin utzi du. Baina hor ere moldatu Aimar. Beroitz. Asko alio du tantonek. Bolea luzea. Jaso Laizolak. Arriolak bien tartera. Bile juteko hazi hori behintzapai. Aurreko ere bai eta orain digarbiakoa. Partue gogortzen. Ahi dek iruk joan. Gogortu anen. Gogorra zia baino bain di ematen dik. Gehi gogortu nahi dula. Gaura. Eta orain honetan. Zentimetro batzuen gora beran, izan dira Beroitzen pilotaka da eta Barriolarena, baina Mikelek txapa libratzeko behar zituenak horri izan ditu eta Barriolari berriz bertara joan zaio, amazazpi eta amabost. Iniko goiak dio, hau txampionsa baino hobea, dek Xavier. Txampionsa baino hobea ez Iniko, txampionsa dukau, txampionsa. Urdinak biak gora begira. Baina txapan izan da. Bosteun eta laurogeita zortzi pilotaka da. Gehien Beroitzek oraindik eunde irurogeita lau, Barriolak amabi gutxiago. Eta aurrelarietan Irujok eunda berrogeita bat, Aimarrek amar gutxiago. Egindakoak bederatzi Ola Izolak, bi Beroitzek, zortzi Irujok. Galdutakoak Bosta Aimarrek, bi Mikelek, lau Juanek eta bi Barriolak azkenengo honekin. Eraman Abele. Gantxoa osona eta tanto. Amazortzi eta amabost, partidan irugarren aldiz, irutanturen aldea, bederatzi eta sei urdinak aurretik izan dira. Gero amairu eta amar gorrientzat, amairuna,
Eta gero 16 eta 13 ere joan dira. Beraz, laugarren aldiz. 18 eta 15. Hemen atzeko kuadro datik eta oso ondo jokatzen, baino lan gehiu izan dik, jo ezinen ibiliek hobeto kendu dik, Beroizek hemen atzeko kuadro datik pelota aurrelari di Abele paino, Abele ikostaitzen da izaio, hemen atzeko kuadro datik pelota kentzea. Oain gotan ondo. Monedan oso ondo, itzi arraspeek, aupa Abel dio, hogeita bi eta hogei emaitza polike. Ongi Barriola. Eutxi Mikele. Abel. Jokoan utzi. Erki. Golea luzea. Osta terditik Mikel, bebetik. Bien tartera Abel egedarki. Oso ni goldatu da Beroitz. Gainean, atzera Juanek. Eta hor oso bizi bai. Baina, txapapera eta ia lurrera gainera. Emeretzi eta mabost. Gero eta zulo ondiagoa, lautanturen aldea, orain arteko alderik gaundiena, lehenbiziko aldi, zorramestekoa. Eta hogeita bigarrena, gero eta urbilago. Bi bikote hauek estutu dituen bikote bakarra, Titinek eta Merino gozatutakoa izan da. Biak estutu dituena, atzo, Bengoetxea eta Apraizen aurka irabazi egin zuten, 22 eta 14. Logroñoko Adarragan, partida hau amaitu ondoren, eskainiko dizuegu, han gertatu zenaren labur bilduma, ona urkiak. Earki Beroitz. Azpiterditik gabe, longi. Oso lan hona egiten ari da uarteko atzelaria. Neymarrek moztu. Atzera Juanek. Olaizola. Erki. Bolea Juanek. Jaso Leitzarrak. Aimarrek besagain emoztu. Ireki orain, atzera Juanek ongi bildu du. Abel Barriola, Erki.
Urizolak moztu, ongi. Jaso joanek ordea. Erki defensan ere. Barriolaen ezkerka da, barruan. Gantxua ona. Eraman joanek. Aimar, hau ere gogorra doa, eh? Hola Izola. Beste gantxon bat eta ezin eraman. Hor txeuzkean ba, bik gainen. Batxo gondo beste zabalen. Baina oain oso biurri eta oso nahi zan da ezker gantxoa. Salva Bergara, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Hogei eta hamabost orain arteko alderik handiena, nahikoa izango alda, biren faltan? Bueno, nik uste, nahiko indarrak aidela ez dutzen ez. Kostatzen da tanto egitea, eta, bueno, neko lanin bako dute maindik partio bukatzeko ez. Urdinak ikusten dituzu agian pixka bat nekatuago? Ba, nik uste, adibidez, Barriola, epizkote, ikautu da, eta eskutik ematen zailo ez dula hasieran bezala ematen, eta, bueno, igual ja horra harrapatzen dugu, Aimar pilota aurren pues, bukatu horrek ez, baina momentuan neko lanin bako dutela. Materiala zer iruditzen zaizu? Bueno, momentu, bai, materiala honi ona izatik usten ez. Zatik, bueno, bagi du, lau pilotarek handia diela, eta lan asko inbiar dela ez. Eta alde beratik materiala ez dut behai. Goi mailako partida ikusten ari gara, baina oraingoz, bueno, binakako txapelketa ez doa, bueno, denok nahi bezala, partidu batek ezin du, ba, pixka bat gainontzean o gertatu diren guztiak pixka bat izkutatu edo... Bueno, bai, ba, momentuan okaidie markatzen ez, diferentzia, baina, bueno, ikusi hartu beste, nik uste, beste pilotari batzuk egungo dira pixkanak goraka, pentsatzen dut, ez, eta hori espero dut. Bueno, ikusiko dugu ja nola duten dien datorren asteak ez. Ikusi zaitugu partidua jokatzen ari zela argazkiak atera eta atera, ofizio berri alduzu, asa hartzen? Ez, hori, hori da, bueno, hori, telefonoan askotan Antiago gezetera biltzen, eta argazkia atatzen da, norbera deitako, eta orduan errezago antzamaten diot ez. Ederki, segi horrela xe, Salva, mila esker. Zuri, eta. Salvador Bergara, asegartzeko zuzendari teknikoa. Eta pilotari handia izana. Hogei eta hamabost aurretik dira, Ola Izola bigarrena eta Beroitz. Partida azken txampan sartua da, baina saiatuko dira Irujo eta Barriola azken txampa hori luzatzen. Eutsi abele Beroitz erki atzeratu du, baina joanek ez dio utzi atzerago joaten. Moztu Aimarrek. Gantxo hona berriz ere Aimarrek. Juanek eraman, atzera Aimarrek, barruan da eta asko ibiltzera behartu du Barriola. Moztu Aimarrek, jaso Juanek. Nola jokatzen ari da Ola Izola. Ikuskarri. Eutsi abelek. Aimar, beste gantxo ikaragarria. Iztutatu da. Ikaragarria benetan. Oan bizitasunekin zeo, bizitasun apartakin. Eta inspirazioa, eta konfiantza. Eta inspirazioa, bizitasun aukenen tarten oain di pelotarian bioadek. Ikera garri, eh. Pascal Lezkurraren informazioa. Baionako modern trinketean izan dira Frantziako txapelketaren finalak arratsalde untan 600 ikusle, beraz betea. Junior mailan, Miarritzek 40, Baigorrik 38, Nazional B mailan, Azparnek 40, Azparneko bigarren bikoteak 18, eta final nagusian, Irisarriko Muskarditz eta Abeletxek 40, Miarritzeko Oien Art eta Egia Bere 31. Esker mila zure informazioa batik, Pascal. 21:15, azkena izan litekeen tantoa jokoan, dejada Juanek, atzera Aimarrek. Gantxoa. Eta kanpoan izan da.
Juan Martínez de Irujoren kontraeraso hori, zabalean egindako inakoa. Hogeita bi eta amabost, alderik handiena azken-azkenean, amairuna joan dira, Geroxeago amabost eta amasei ere bai, baina azkenean hogeita bi eta amabost, beraz liderrak, bostetik bost irabazita, Aimar Olaizola eta Mikel Beroitz eta sailkapenean bigarren geratuko dira, Juan Martínez de Irujo eta Abel Barriola. Goizuetarra, gaurko partida honetako protagonista nagusia, Elena Azpeitiaren ondoan. Aimar Olaizola, zorionak. Ba, eskerrik asko. Zure txapelak entzeko beste partidu bat. Bueno, gustora, ez, beti esatu nahi, hemen bali une irabaztea eta hor dira parte nik uste. Lauak epartu honen indula, eta gero igual bukaeran gugei basmatu, eta bueno, nik uste personalki indago partidu garen oso gustora. Ez. Erakustaldia eman duzu, inspiratuta, bueno, tanto ikusgarriak egin dituzu. Ez da, nik Mikelek nik uste kriston partidu indula, ez, nik esan nuke lauak ongi haitu gala. Gaur pena mereziz duen frontoia dena beteta, jende kriston ikusmi azun, eta nik uste pena mereziz duela, ez, importantena lehen esan duena. Puntua eta hortik aparte ni uste emandun itxurare bai, ez nik nere uste zentza Mikel Davi partidu oso ona indu. Gauza ongi aterezki eta gustora. Neurketa oso gogorra izan da. Bueno, bost oker espanago berdinketa izan dira. Gero nik ez dakit gogortu egin delako bukaeraldera emandu hobeto edo freskoago edo iritsi izanetela eta horra utzi da pixka bat neurketa. Ez egit, normala zen, ba, lautagon bat bajatzea, ez erdi partidu oso gorra, bi atzelari ekriston lan egin dute. Eta bueno, lehen esan duena, nik uste bukaeran gehi nasmatzen zuena, bera partidura emango zula ez, eta bueno, gaur gure aldera erori da, urrena igual galtzen aldu, baina bueno, gaurko kimitzat oso guztora. Lidertza, zuentzat? Bai, baina bueno, lehen esan dizuena, nik uste lehen biziko lautan sartuzkero guztora, hemen garbi dona da. Lehen bizi semifinaletan sartu behar dela, hortako lan egingo du, eta gero semifinaletan sartzen bat dugu ikusiko du. Txapelketaren aurkezpenean garbi geratu zen txapelketako bibikoterik indartsuenak zirela. Bueno, gauza bat da esaten dena, baina beste bat ikusten dena eta hala ikusten ari gara. Bueno, bai, igual, bai, bakarra nik esan dugu bibikote gongia igala, ez gauza bat da, ba, paperan igual favorito zeratetzen, baina gero maia eman imar da, ez zertik beste joko hundia daukiteta, bueno, guguintzat nik esan dugu bibikote gongia igala, eta ikusi beharko dago lasaitzen duen, txapelketa oso luzea da eta erozen gauza pasatu litzazkaz. Posible da, maila honetan mantentzea luzaroan, Aimar? Ez da, ni firmatuko nuke ez beste zazpi urte nola zeitzea, ez da, gara bakarri dona, nik beste hozine bezala, ez da egin noiz, baina, bueno, espero dut txapelketa bat ontzea bintzat, igual ba nik bajoia bat izatea, baina, bueno, azken aldi maten nahi nintza maila egin oso gustora eta berrola zeitzen. Eskerrik asko eta zorionak, Aimar. Hala, eskerrik asko. Bueno, beraz, titinen adinera heltzeko asmorik ez du, baina beste zazpi urtez luzatu nahi luke sasoi hau, ez da, baizki. Guke eta pilota zaleok, oroar, goi mailako pilota estimatzen dugunok, gustura hartuko genuke. Gaur sekulakoak egin ditu Aimarrek, egindakoak amabi, eta amabitik amar airez. Nola funtzionatzen du orain ezkerra aire horrek, ez eus. Beste bi atzean egin ditu. Galdutakoak, bi erasoan eta hiru pilota garbi. Hiru jok berriz, egindakoak zortzi. Paretsuan joan dira datuetan, baina azkenean alde handia atera dio Olaizolak. Zortzitik sei iruko kairez. Galdutakoak, lau erasoan, eta bi garbiak. Eta atzelarietan ere aldetxoa, Mikel Beroitzen aldekoa da. Bi egindako izan ditu, bata txokoan egindako inakoa aparta. Beste atzean, galdutakoak, bi pilota. Barriolak eginik ez du izan, honek ere galdutakoak, bi besterik ez. Pilotakadak ez dira gutxi, zazpieun eta bederatzi. Ordu bete eta mar minutu pasatxo iraundu. Norgeia okak, hogeita amasei minutura zijoan jokoaren iraupena. Eta kaltzaileetako bat, Elenarekin, Juan Martínez de Irujo. Alaxe da, Juan Martínez de Irujo, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, no ha podido ser, pero ha sido una exhibición la que habéis dado hoy. Bueno, sí, yo creo que para la gente ha sido un partido bonito, ¿no? Pero Abel y yo contentos a casa no nos podemos ir, porque aquí hemos venido a por el punto y no ha podido ser, ¿no? La verdad que había un momento que meterse el tanto a ellos parecía imposible estar entre los lados y ellos han hecho un partidazo. Cuando uno da todo lo que tiene, no se le puede pedir más. No, pero bueno, yo creo que todavía Abel y yo pues podemos jugar un poquito mejor.
creo que mejor, ¿no? Yo igual puedo cometer algún error menos. Igual a Bel ha costado un poquito quitar la pelota de atrás, pero bueno. Lo suple con la defensa que tiene, ¿no? La verdad que sí, que han ganado 22-15, igual demasiada ventaja, pero aún queda otro partido de vuelta y a ver lo que pasa, ¿no? Pero bueno, aquí parece que la gente se ha ido contenta. El partido se ha endurecido muchísimo y no sé si al final ha tenido un poco que ver el cansancio acumulado o los días que habéis tenido para recuperar menos que ellos. No, para nada. Ellos han jugado mejor que nosotros y punto, ¿no? Sobre todo destacar el trabajo que han hecho los dos zagueros, no tanto Mikel como Abel. Estaban en el 7 de uno, dándole uno luego el otro sin romperse. Y la verdad que se han ganado la cena de los dos. Nosotros adelante igual hemos colaborado un poco menos. Aymar ha estado más puntero que yo, ha acertado sobre todo con los ganchos y puede ser los partidos. Pero bueno, de 5 partidos, 4 estamos bien. ¿El material? Pues aquí el material, nosotros hemos jugado con las de ellos y ellos con las nuestras al final, ¿no? Pero sí, les falta un poquito a las nuestras, ¿no? Las de ellos, que saquen de ellos lo que les da la gana, pero a las nuestras les falta un poquito más, ¿no? Cogen enseguida demasiado bote y no tienen nada, ¿no? Son fáciles para defender y nosotros queremos otra cosa. Bueno, el punto no era decisivo. El partido ha suscitado una enorme expectación, pero en definitiva el punto no era definitivo. No. Repito, de 5 partidos llevamos 4, tenemos todavía margen. Depende de lo que haga Pablito mañana pues, y Alviso, pues seguiremos segundos o terceros, pero vale que el siguiente está con 2 puntos. O sea que hay margen de los todavía y nada, pensar en el partido del sábado contra Bengoechea Praiz, que va a ser muy, muy difícil y ya por el quinto punto, ¿no? Esto todavía queda mucho campeonato y muchas sorpresas. Lo primero a recuperarse, es que rico es que Juan. Vale, es que rico es que Suri. Juan Martínez de Irujo, gustura ez, galdu egin dutelako, baina pilotazalea gustura ikuskizun latza eskaini digutelako. Dira batean, atzo Adarragan gertatu zena ikusi nahi dugu eta dira batean boskarren jardunaldia nola doan ikusiko dugu. Azpeitian Herenegun, Xalak eta Laskurainek 22, Saralegik eta Beginok 6. Atzo Logroñon, Titiñek eta Merino bigarrenak 22, Bengoetxea 6garrenak eta Apraizek 14, eta gaur Bilbon Olaizola bigarrenak eta Beroitzek 22, Irujok eta Barriolak 15, eta sailkapena honelaxe dago. Biharko partidaren faltan, bihar Berasaluze eta Albitxu, Ariz Lasa eta Zubietaren kontra izango ditugu, beraz horiek partida bat gutxia horrekin daude. Aimar eta Beroitz, bostetik bost irabazitakoren gorenean, lau punturekin Irujo eta Barriola, bihar laugarrena lortzeko aukera izan dezakete Berasaluzek eta Albitxuk.